Itxasbazterrean eman zenidan hitzak, apar gainean bitxa, uin gailurrean, odeitzan aingura, itxasoan euria, maite berbat zuria, promesa derrura. Isilik, jauzia den arbol, arbol, arbola, ez zoru ez sabairik, ez daukan etxola, etxola, etxola. Itxasbazterrean eman zenidan hitza, apar gainean bitxa, uin gailurrean, odeitzan aingura, itxasoan euria, maite berbat zuria, promesa derrura. Ikusi, ez duen ederra, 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 inork entzun gabekorik, kantuen alferra, alferra, alferra. Bat ondarretan, zulo bat airean, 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 beleak elurretan, eneak aizean, aizean, aizean. Eguerdi on dizuela eta ongi etorri 2026ko Bai Euskarari sari banaketa honetara. Hasteko eta baina eskerrik asko, hain modu goxoan eta eztian ireki dutelako ekitaldia, txalo bat mesedez, Leire Redin eta Xavier Olanorentzat Iruñetik etorri zaizkigu eta bihotza goxatu diguzue ekitaldia hasteko, plazerra, benetan. Bueno, zer muz, etxasontziko bidaia, ondo joan da, oze, barreak, bai.
zorabeatu da inor edo ez, bueno, barkamenak eskatu nahi dizkizugu hasi baino lehen, ordu erditxo bat atzeratu zaigulako, bueno, gauza bat beste, barkatu, hemendik aurrera saiatuko gara pixkatu nahi bueltaman eta goiz atsegina pasatzen elkarrekin. Bueno, azken urteetan Donostian egin izan dugu sari banaketa hau, baina urten herriz aldatzea erabaki dugu, eta ez dakigu Albaolak berez duen erakarpen indarragatik, ze bada hori ere, leku zoragarria da, biztan da, edo gero hor kanpoan emango diguten luntxagatik, ze hori ere esan digute oso ona izango dela, baina dena delakoagatik dela ere aforoa bete egin duzue, 100 lagun baino gehiago hemen, ez da gehiagorentzat lekurik, zutik ere bai batzuk, hortaz, eskerrik asko, hasteko eta behin, honetorri zareten guztiei. Ekitaldia hasteko, bai Euskarari elkarteko Beatriz Tomasek hartuko du hitza, hortaz, txalo bat Beatriz entzat, nahi duzunean, zurea da hitza. Eguardion guztioi eta mila esker gaur hemen gurekin egoteagatik. Urtero bezala, hemen elkartu gara Euskararen aldeko konpromisoa, ausardia eta sormena ospatzeko. Sari hauek ez dira bakarrik egindako lanaren aitortza, etorkizunerako bultza bat ere badira. Saridunek erakusten digute Euskara soilik ez dela hizkuntza bat, balio bat, aukera bat eta komunitate oso bateko indarra direla. Aurtengo leloak mendi gailurretik itsasbazterrera, bidea, komunitatea eta elkarlana irudikatzen ditu. Euskararen biziberritze prozesu hori horrela irudikatzen dugu ere. Pausoz pauso, bide egin dutenekin, bide lagunekin eta etorkizuna begira lan egiten dutenekin. Eskerrik asko, bai Euskarari komunitatea osatzen duzuen guztioi eta bereziki gaurko saridunei. Jarrai dezagun elkarrekin lanean, Euskarari bide berriak zabaltzen. Eskerrik asko, Beatriz Tomas. Eta hala izan da dila, jarrai dezagun pausak elkarrekin eginez, eta zuk ongi diozun bezala ez da, konpainia honean, eta beti da hobea, beti da errexagoa bidea. Bueno, orain, Teo Alberrori, Paseako alkateare egingo digu ongi etorria, zurea da hitza nahi duzunean, txalo bat, Teo Alberrorentzat. Bueno, egun on denoi eta eskerrik asko bai Euskarari sariak gaur Pasaian hemen Albaolan antolatzagatik. Zorionak antolatzaileei egin duzuen lanagatik eta baita saridun guztiei ere Euskararen aldeko apustua egiteagatik. Zoriona batetik bai Euskarari elkarteari. Pasaiako udaletik uste dugu lan munduan Euskararen erabilera areagotzeko ahaleginean jardutea funtsezkoa dela Euskararen biziberritze prozesuan. Izan ere, gaur egungo gazte gehienek haien ikasketak euskeraz egiten dituzte, baina lan munduan txertatzean gaztelanian nagusi den eremu batekin egiten dute topo. Horri aurre egiteko zuena bezalako elkarteak erabat beharrezkoak ditugu. Lan mundua euskalduntzea posible dela erakusten duzuelako. Zoriona bestetik, erakunde sarituei egiten duzuen lan guztiagatik. Lan munduan, Euskararen erabilera sustatzeak onura asko dakartza. Herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzea, bezeroekiko hurbiltasuna eta konfiantza izatea, langileak euskaraz lan egiteko aukera izatea, enpresaren konpromiso soziala erakustea, eta abar. Hau da, lehiakortasunean abantaiak eta onura sozialak lortzen dira. Eta zuek balio horien aldeko apustua egin izana harro egoteko modukoa da. Pasaian, gaur zuek bezalako ereduak izatea guri ere lanean jarraitzeko indarra eta ilusio ematen dizkigu. Gaurko sari hauek erakusten digute posible dela lan mundua euskalduntzea denon ahaleginari esker. Bakoitzak bere tokitik egindako ekarpenen baturaz. Zorionak beraz, aurten sarituak izango diren proiektu guztiei. Albaolan egindako San Juan Baleontziaren gizan, zuen ahaleginari esker, euskara ere ez da museoko pieza hutsa izango. Bizirik dagoen tresna baliagarriak baizik. Orain dela hainbat mende bezala, etorkizunean ere urrutira iristeko balioko diguna. Jarrai ezazue bidea egiten eta izan zaitezte eredu besteentzat. Euskararen etorkizuna guztion artean eraiki dezagun.
Mi esker guztioi eta bai euskarari. Mila esker zuri, Teo Alberro, Pasaiako alkatea. Aurten ere 3 sari banatuko ditugu. Euskararen alde lan egin duten 3 entitateren lana aitortu eta eredu bihurtu nahi ditugu. Izan ere, euskara lanean txertatzea erabaki kontziente bada eta askotan lan handiago noi da erabaki horren atzean. Lan horren guztiaren aitortza izango da gaurkoa. Lehenengo sariarekin hasiko gara. Euskara bizi berritzeko prozesuak beti behar izan ditu lehen urratsa emateko ausardia izan dutenak. Askotan, bidea irekitzen dutenek, arriskuak hartzen dituzte jakina, baina haien ekarpenek beste askori ateak zabaltzen dizkiete. Mendi gailurretik itsas bazterrera leloarekin lotuta, bidea irekitzen dutenak dira gailurrera iristeko lehen pausua ematen dutenak. Ondoren, beste askok jarraitu ahal izan dezaten. Horregatik, emango diogu aurten saria, mendiak eta herriak elkarteari. 50 urteko ibilbidean euskararen aldeko konpromiso sendoa erakutsi dute. Eta urte luzez, bai euskarari komunitateko kide izan dira. Gainera, urmugaren sortzaileetakoak dira. Lurraldea, komunitatea eta euskara lotzen dituen proiektu eredugarria. Eta zenbat gozatu dugun, horra hurbildu garen guztio gainera urmugarekin, haupa urmuga. Euskararen aldeko konpromisoagatik eta bidea irekitzen lagundu izanagatik aitortu nahi ditugu gaurkoan. Mendiek eta herriak elkartea, mendikiteri elkartea bada, hori nabarmena da, mendikiterik euskaldunak gea, eta gure jarduerak nola baita esango nuke planeta osoan ospatzen dugula. Euskal Herrian, Pirineotan, Alpetan, Afrika, edo Nepal, edo Andeak ez zaizkigu arrotzak izaten. Eta gure lana da gure lagunak mendietara eraman, eta batez ere etxera onik ekartzea. Hori da gure jarduera eta gure izakera. Bueno, mendiak eta herriak sortu zenetik duela 50 urte, gure ibilbidean aldapagorak eta berak izan ditugu. Baina aldapagora eta bera guztua ibiltzen geha eta gozatu dugu bide horretan. Euskararekin lotuta, 15 urteko dira hasi ginela Oxigeno Euskarari izeneko ekimen batekin. Orain lautada eta mendialdeako kuadrilekin ari gera lanean eta 100 umeek parte hartzen dute ekimen honetan. Mendigidari guztiak euskaldunak gea eta bezero gehienak ere euskaldunak dira. Orduan gure laneko hizkuntza euskera izaten da gure artean. Komunikazioari dagokionez, bezeroarekin daukagun harreman formaletan, emailak edo programaren txostenak euskeraz izaten dira ere, behaiek euskaldunak direnean. Mendizaleak euskaldunak direnean, guztuena euskeraz jarduten die. Eta mendian gaudenean, egun asko egoten gera elkarrekin, ordu asko, familia txiki bat bezala gea, eta orduan gure hizkuntzan jarduteak gertutasuna ematen digu. Eta gainea, kanpoan gaudenean, beste buruzko txisteak egiteko aukera ematen digu behiek ulertu zeko bildurra izan gabe. Bueno, erronka jarraitu lanian, mendian, eta orain arte gauzak ez dugu gaizki, esango nuke ongi, baina orain ja bikaintasuna lortzea. Hori izango zen gure erronka vitala, existenziala. Eta beste bat bada, erronka txiki bat badugula, hasi ginen 2018an euskera, xerpera hizkuntza bat sortzen, 2018an ona lanian jardun dugu horretan, eta espero dugu aurten kalean izango dugula euskera, xerpera, motxilan eramateko hiztegia. Hori izango zen nolabait menditik aparte,
gure erronka kulturala eta euskararekin oso lotuta dagoena. Eman, txalo zaparra da hori. Gaurko lehenengo sariari. Sari hau bai Euskarari Elkarteko koordinazio taldeko kide den Beatriz Tomasek emango du. Zorionak, Felipe Uriarte eta Garo Azkuet eigo mesedezona merezi duzuen sari hori jasotzera. Apa zuek. Andere eta jaunok, egunon, taxi delek, xerpek, namaste, nepaltarrek, azul, Atalas garaiko, Marrokoseko, amazikak bere berrak. Horrela pixka mikrofona mesez. Abari Rafiki, Kilimanjaroko txaga tribuko jendea. Kamizaki, handetako Aimarek, kaixo lagunok, Euskal Herrian. Horrela agurtzen gea, mendietan elkar topoiteakoan. Bai euskarari. Eta nola esesko eman hizkuntza bati? Nork eta zergatik esesko eman hizkuntza bati? Norena dira hizkuntzak? Epailenak, gobernuenak, legebiltzarrenak, guzti horiei dagokie hizkuntzak gaitzetik babestea. Hizkuntzak kaletan bizi dira, mendiko bidez zidorretan, tabernetan. Hizkuntzak komunitatenak dira, herriarenak. Kasuistika juridikoan zenbat bira eta huelta eman arren, zenbat dekretu eman arren, eta zenbat berme eskaini arren, biztanleriari guri iruditzen zaigu hizkuntzaren etorkizuna ez dagoela parlamentuko erabakietan, baizik eta herriaren erresistentzia gaitasunean, motxiletan. Oro har, hizkuntzak bi talde handitan salkatzen dira, edo salkatzen digute. Hizkuntza handiak eta hizkuntza txikiak. Noski, salkapen hori hiztunen kopuruen araueran egina dago. Nire uste apalean, ez dakik gauro ze pensatzen du, ez daude hizkuntza handiak eta hizkuntza txikiak. Hizkuntza bat personaren baitan sortzen diren sentimenduak adierazteko gai baldin bada, tresna handia da. Hizkuntza bat gai baldin bada tristura, poza, beldurra, maitasuna, gorrotoa, gogoa adierazteko tresna handia da. Hizkuntza bat gai baldin bada bidaiak kontatzeko, poemak izkiriatzeko, tresna miresgarria da. Horrela ikusita ez daude hizkuntza txikiak, ez da ere hizkuntza handiak. Eta jarraitzen dut. Horriari buelta emanez. Mendiak eta Herriak elkartean, azken 50 urte hauetan, hainbat mendietara bidaiatu dugu. Eta motxilan gure hizkuntza eraman dugu.
Eta bidaia horietatikan historia miresgarriak ekarri ditugu. Eta gure beldurrak eta pozak euskeraz kontatu ditugu. Mendi gailur horietatikan itzultzerakoan. Mendiak eta Arreakek bere jardunean euskararekin duen lotura azpimarratukoet bukatzeko 4 lan lerro. Lehenengo gauza egin duguna, mendiak eta Arreaken, gure mendi irterak beti irudikatu dugu euskeraz. Eta gure txostenak, gure lagunei euskeraz, eta euskara ezekienari beste errera batean bialdu diegu. Mendian, io dugunean, eta iotzen garenean, euskeraz aritzen gea. Bai Alpetako eskalada zailetan, gaur egun ibiltzen den bezala, edo 6.000 metrotan, baita ere 8.000 metroetan. 16 urte daramagu oxigeno euskarari ekimena aurrera ateratzen. Non ikasturtean jende gazteei mendira eramaten dugu. Baita euskeraz. Urumuga ekimenaren sortzailegea. Urumuga mendizaletasuna eta musika uztartzen du, eta mendian ibiltzen gea, eta herri txikitan musika kontzertuk eskaintzen dugu. Eta bukatzea noa. Agurra, Leizako poeta den Joanes Ilarregi Marzoli lapurtu diot. Zer garen nondik gatozen astuarren askotan, gaur hau dena bete dugu, piriko goratu asmotan. Segin nahi nuke luzaro, segin nahiko genuke luzaro, euskera beti motxilan, handi senti arazi oi gaitu mundu txiki honetan. Eta ni San Juan dari izanik, hemendik San Pedrotikan, haupa San Juan! Eskerrik asko, Felipe eta Aaron, mila esker. Gogoz gratu zera gero zerbait esateko? Dena esan du, ezta? Goian hasi dugu, berotasunarekin, eskerrik asko Felipe, hitz ederrak. Bigarren sariarekin jarraituko dugu. Lan mundua da gaur egun euskararen erronka nagusietako bat. Horregatik, enpresetan eta erakundetan euskararen presentzia handitzen duten eragileak aitortzea estrategikoa da. Langileak euskalduntzea ez da soilik hizkuntzarekin loturiko kontua. Lan berdintasuna, kohesioa eta komunitatea eraikitzea ere bada. Aurten, langileen euskalduntzean egindako eragina, aitortza emango diogu Euskal Monetari. Euskal Monetak euskararen aldeko urrats oso esanguratsuak eman ditu. Joan den urtean, haien langile guztiek euskara klaseak jaso zituzten. Eta duela urte gutxi, euskaraz etzekiten hainbat langilek B1 maila eskuratu dute jada. Gainera, haien komunitatera batzen diren eragilei ere, euskararen aldeko neurriak hartzeko eskatzen diete. Izan ere, euskara, lanerako hizkuntza bihurtzen dutenek gizarte osoa euskalduntzeko pausoa ematen dute. Euskoa da Ipar Euskal Herriko tokiko moneta, eta Euskal Moneta elkarteak kudeatzen du moneta hori. Beraz tokiko baten helburuak eta Euskal Monetaren helburuak dira ekonomia birkokatzea, elkarteak laguntzea eta ere euskarari sustengoa ematea. Euro bat, eusko bat balio du, eta euskoa erabiltzeko kide izan behar zira Euskal Monetarekin. Eta beraz gutxi gora bera 1.400 profesional ditugu gure sarean, eta 4.600 kide, beraz 4.600 erabiltzaile,
eta baditugu ere 30 elkargo, eta Euskal Hirigunea ere bai Euskal Monetaren kide da. Euskal Monetan saiatzen gira Euskara egunerokoan bultzatzen eta erabiltzen. Hala ere ez da hain errez hemen dugun testu inguruarekin. Taldean ez gira denok eguneko Euskaldunak, beraz askifite frantsesa lerratzen gira. Hala ere saiatzen gira beti Euskaldunen artean Euskaraz aritzea. Baina egiten dugu alduguna eta gero barne dokumentu ofizialak beti elebidunez egiten ditugu, gure kanpoko komunikazioa ere elebidunez proposatzen dugu. Harrera Euskaraz egiten dugu beti jendeei, beti saiatzen gira hori proposatzen Euskaldunei. Eta gero hor aski polita dena da hor 2025ean denak Euskara kurtsoak hartzen ditugu. Xabi Kastorenerekin, ikusi eta ikasi enpresatik. Beraz badira hasi berri taldeak eta maila hobekuntzako taldeak ere bai. Euskoa sortu zen 2013an, jarri ginuen zirkulazioan lehen biete moduan eta numerikoa berantago etorri zen. Idei hori 2011an sortu zen Frantziako soko batean beste tokiko moneta bat deskubritu bai ginuen eta pentsatu ginuen Ipar Euskal Herriari begira bazela manera egokitzeko proiektu hori, ekonomia birkokatzeko, Euskarari ere bere lekua emaiteko, transizio ekologikoa eta laborantza iraunkorra laguntzeko. Lan berezi batzuari gira ere maiten, barnekaldean bereziki erritipietan tokeko komertzioa laguntzeko, pentsatzen dugu hor badela tokiko monetarekin erronka handi bat ez duguna oraindik korapilo hori askatu, beraz hortan buru belarri ari gira eta beste proiektu bat badugu ere Ego Euskal Herriari begira, hori gure testu sortzaileetan jarri ginuen aukera gisa dola 13 urte, egia lehen urteetan egon gira hemen goizetik arrats proiektuak garatzen eta egonkortzen Ipar Euskal Herrian, baina badu orain 2 urte laguntzen dugula tokiko talde bat baztanen eta beste hau aldean, esperientzia piloto bat ere maiteko, tokiko moneta bat sortzeko Ego Euskal Herrian. Euskoaren antza guztia ukanen duena, baloreak, funtzionamendua, tresna informatikoak, goizala berant, mugaz gaindiko edo nazional mailako, bakotsak bere iztegiarekin, mugaz gaindiko edo nazional mailako tokiko moneta bat eratzeko, harreman ekonomikoak biderkatzeko mugaren bi aldeetan, hori guretzat proiektu biziki garrantzitsua da, eta badu 2 urte hasi girela horren garatzen, espero dugu gure moneta proiektuak zirkulazioan emaitea bere lehen monetak urte bukaera untan. Euskal monetari benetan merezi dutelako zelan ederra egiten duzuen. Saria bai Euskarari elkarteko aholkulari den Ane Insuak emango du, mila esker, Beganser Fix eta lantalde guztiari egiten duzuen lan ederragatik, eta etorri mesedezuna goraigo holtza gainera zuen saria jasotzera. Jarmen aurrean mesedez, Ekaitz argazkilariari lana errezteko, eta txalon biba beraientzat Euskal Monetari, bejonde izuela, biba zuek. Begiratu horra mesedez. Eskerrik asko, Ane. Mikrofonu hor duzue, norbaitek nahi badu, solas batzuk egin, zuena da, hitza. Bai, arratsaldeon, mila esker handi bat horre bat da eta plazer bat da egia 13 urteko ibilbide hori olako pausu bat emaitea, bai Euskarari ezagutzen dugu bulegoetan ari bai gira ere, Euskal Monetan duela 13 urte apostu bat egin ginuen, justuki egunerokoan egiten dugun keinu natural hori ordainketa bat, gehienetan euroz egiten zena, bazela manera jendea diabetzeko beste konsumo bati begira, beste eredu bati begira, banku sistematik klasikotik kanpo eta transizio ekologikoa bermatzen duen eredu bat bultzatzea. Maite dugu amets egiten Euskal Monetan, duela 14-15 urte hasi ginelarik gogoetetan gehienek gaiten zuten hau ez da posible izanen, egan ginelarik milioi bat eusko zirkulazioan jarriko genintuela
iduritzen zuen ere gailurretako moduko zerbait ez genuela sekulan asmatuko Parisetik Frantziako bankuak errantzaukun itzordua 15-20 urteren buruan milioi bat eusko izanen dirarik zirkulazioan eta 5 urteren buruan berriz ere Pariserat joan ginen baimen berezi horien eskuratzerat. Gaur egun 5 milioi ditugu zirkulazioan, 6.000 akide, profesional edo partikular, eta amets egiteko gaitasun hori beti hor dugu, pario bat egin nahi dugu egunerokoan euskarari naturaltasun hori emaitea. Eusko ateratzen den bezala, ordainketa horiak egiten ditugun bezala, egunon bat, agur bat partekatzea, bonjour edo buenos días erraiten dugun bezala edo gehiago. Hori da gure apostua, lantalan ari gira sinaurri lanetan, egada ofiziala ez den eremu batean, oraindik gailurra gorago emaiten dauku impresioa, bainan baditugu langile xumeak, ari direnak egunez egun urratsak emaiten, afitsak eta elebiduna bermatzeko komertzio eta denda guzti horietan, itzulpenak segurtatuz, eta euskarari zorzaion tokia normalizazioa segurtatzeko, frantses estatu hortan ez duena baitez bada begionez ikusten egunerokoan eramaiten dugun lan hori. Baina pragmatikoak gira eta urratsez segitzeko gogo hori eta saristatzen du egan bezala egindakoa, baina gogoa emanen dauku alde hortaik segitzeko. Beraz, berriz ere mila esker. Mila esker hainitz, zuei egiten duzuen lanagatik. Lejon behizuela, aipatzen duzu, sinaurriek gauza txikiak egiten dituztela, baina iraultza txikiek aldatzen duten mundua, eta zuek ez dakit mundu aldatuko duzu, baina Euskal Herria ulertzeko eta Euskal Herrian, bertze manera batean gauzak egiteko bidea ireki duzu, eta hori gauza ederra da, zorionak eta lejon behizuela. Hirugarren sariarekin jarraituko dugu, gaur egun hizkuntzen etorkizuna ere mundu digitalean erabakitzen da. Sare sozialetan, webguneetan, aplikazioetan eta teknologia berrietan egotea biziraupen kontua da euskararentzat. Horregatik, mundu digitalean euskararen alde aitortza emango diogu aurten .eus fundazioari. Ausardiaz abiatu zuten proiektua eremu nagusiki erraldun batean euskarari bere tokia egiteko. Gaur egun, interneten euskara zaritzeko eta euskarari ikusgarritasuna emateko ezinbesteko erreferente bihurtu dira. Mendi gailurretik itsas bazterrera doan bideo hori gaur egun sarean ere egiten delako. .eusen helburua da euskal gizarte digital hobe bat eraikitzea, ez? Eta orduan zentzu horretan gu daukagun lantresna nagusia .eus domeinua bera da. Orduan gure jardunak .eus domeinuaren kudeaketa sustapenean eta zibersegurtasuna eraikitzean datza. .eus domeinuak euskal nortasun digitala irudikatzen du, euskal kultura eta euskal hizkuntza interneten irudikatzen ditu, eta horren zaintzan eta horren kudeaketan egiten dugu lana. Horrez gain, euskal ingurune digitala sustatzeko proiektuak ere garatzen ditugu, beti ere nortasun digital hori indartzeko helburuarekin. Guretzat oso garrantzitsua izan da .eus domeinuak gizartean izan duen onarpena ikusteak eta ikusgarritasuna, zabalkundea ze mailatara iritsi den. Eta ez bakarrik Euskal Herrian, baita nazioartean ere, ez? Azkenean .eus domeinua interneteko gobernantza forotan mugitzen da, interneteko nazioarteko erabakitzegunetan egoten gara, eta horre .eus domeinua ezaguna da, gure lana ezaguna da, eta hori garrantzitsua da. Gaur egun Euskararen presentzia digitala 120an kokatzen du, da. Interneten dauden Euskal Herriko webgunen 120ak badu euskarazko edukiren bat. Ez da datu zoragarri bat, baina bestalde bat dator pixkat kalean euskarak duen erabilera neurketarekin. Guk esaten dugu, berez, euskarak sarean osasun digital ona duela, presentzia digital ona dauka, .eus domeinua dauka, eta .eus domeinuak ere euskarari presentzia babesa eta indargune bat ematen dio. Baina hori ez da nahikoa bakarrik esatea euskarak presentzia bat duela eta presentzia hori indartzen ari garela. Guretzat garrantzitsua da baita ere beste aldea indartzea. Erabiltzaileak ere kontziente izatea euskara konsumitu egin behar dela sarean,
Euskara erabili egin behar dugula guk ere sarean, ditugun tresna digitalak ere euskaraz erabili behar ditugula, beraz, euskarak osasun ona dauka sarean, dudarik gabe, baina osasun hori hobetzea denon lana da. .eusen egiten den barnekudeaketa guztia eta komunikazioa beti euskara du oinarri. Eta kanpora begirako irizpidea ere da komunikazioa euskara hutsez egiten dugula, edo euskara hutsez ez bada 4 hizkuntzatan egiten dugu. Gure lurraldetako hizkuntza ofizialak eta inglesa. Inglesa oso presente dagoelako baita ere gure jardunean. Saria, bai Euskarari Elkarteko koordinazio taldeko maili irekik emango du, eta holtzara gonbidatu nahi dugu, Olatz Arbelaitz .eus fundazioko ordezkaria. Hasi nahi nuke eskerrak emanez, bai Euskarari Elkarteai, oldarraldi garai hauetan, oraindik euskara balioan jartzen jarraitzeagatik. Gurea ez da mendiak eta herriakena edo euskal monetarena bezain erromantikoa, esango nuke teknologia eta internet ez direla oso erromantikoak, baina egia da, aipatu den bezala, hizkuntza batek iraungo badu, ezinbestekoa dela aro honetan hor egotea, eta alde horretatik, esan behar dut, .eus sortzez, euskeraz sortua dela, eta alde horretatik erreza daukala, nahi dut esan, ezan autu bat euskeraz egitea edo euskeraz komunikatzea, izatez, badator bai euskarariren xedearekin. Bai aipatuko nuke momentu honetan, esango nukela .eusek neurri batean laguntzen duela xede hori enpresa gehiagotara zabaltzen. Izan ere, beti kanpotikan edo esango nuke jende askok .eus lotzen duela euskalgintzarekin, kulturarekin, hezkuntzarekin, baina .eus domeinuen 150% enpresena da, enpresa askotariko enpresak, bai tamainari dagokionean eta baita zereginei dagokienean, Eta, .eusek eskaintzen die laguntza eta erraztasuna, haiek mundu digitalean, haien bezeroekin edo egiten duten komunikazio hori euskeraz egiteko. Hoietako enpresa askok, segurazki, lehendik ere, egiten zuten euskeraz, haien egunerokoa, baina beste asko, igual hau da, haien bezeroekin edo haien lanean, euskerarekin duten lehenengo harremana edo lehenengo aldia, euskeraz komunikatzen direlak. Beraz, alde horretan ere, pozik, ikusteaz, lantalde horri ikusi duzuen, lantalde zoragarri horri esker, .eusek eskaintzen duela aukera hori. Eta amaitzeko, hoxe esan nahi nun, ni nagola hemen sari hau jasotzen, baina berez hori guztia, .eusek egiten duen guztia ahalbidetzen duen lantaldeak egon beharko lukela, behaie dialako hortan egunero aritzen dianak, baina badaude hain zuzen ere mundu mailako domeinuen kudeaketako bilera batean, Sevillan zen aurten, eta lantalde guztia joan da, beraz, haien iztenean, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, mila esker. Estimatuta benetan, eskerrik asko. Olatz Arbelaitz. Gauza batekin inago ados, Olatz, esan duzu zuen proiektua ez dela erromantikoa eta erromantizismoa bazter guztietan dago. Interneten ere bai jakina, ez bairik gabe. Eta erromantizismotik haratago, euskarak lekua
hartu behar badu, interneten ere hartu beharko du eta zuek egiten duzuena, ezinbestekoa da, zorionak eta bejonda izuela. Goxo, ezti hasi dugu gaurko ekitaldia, Leireren ahots ederrarekin eta Xabierren piano doinuekin, eta horrelaxe bukatuko dugu, hortaz berriz ere gonbidatuko ditugu biak mesedez, txalo behatez arditzagun, holtza gainean biak, hartu zuen lekuak, prestatu beharrekoa, Mikel Urdangarinen abestiarekin itxasoan euria hasi dugu ekitaldea, gaur goizean gainera ikusi dugu itxasoan euria hemen, zorionez ematen du, eguzkia dela orain eta ez dela itzuleko euria, baina hasi Mikel Urdangarinekin eta jarraitu orain Olaia Intziarteren B klasekoa abesti zoragarriarekin egingo dugu. Haiek leku hartu, eta nik betelaun txiki hau egin. Bai, ondo, bai. Jarraitu zakit ezketan hemen, nik ez daukat, rolloa sobrat daukat. Bueno, gustora egon zarete? Orain arte, bai? Bueno, oain luntxerako jarri dira azken ikutuak ematen, eta merezi izan du nik uste ordu erditxo hau itxoitea, eta eskerrik asko gure gora bera, ordu erdi hau, zuen begi honez hartzeagatik, ze orain bukatuko dugu behar den bezala, gero azalduko dizuet, noiz diren bueltarako txasontziak, noiz den luntxa, noiz nola ingo dugun argazkia gero, eta bar, aski errolloa ez da. Venga, txalo bat, Xabier eta Leireren zat, opa zuek. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzenduko nor zen hain gerutzan den duena. Ostatu zar baten xokoetan denetatik ikusten hazia aukeratu ahal izango banu xuria izan dantzen nere zaldia. Beklasekoa izatearen konplejurik bat erez, erdara traketxetan mintzatzearena ere ez. Ondokoak miren setan iez, kondena amaigabea. Gorrotoa kudeatuko dut, maitasunak izan dezak bera baino leku hobea. Amak ez du ezagutzen ere, kuadernoaren amaigabea. Beretzako hobe bat daola, egin nahiago nuke. Beklasekoa izatearen konplejurik bat erez, erdara traketxetan mintzatzearena ere ez. Galtzer dizolatuek historio hobeak dituzte, baino entzule honez eskaz gaude. Eta kontu zilik gainontzeko minorekin, mina baino lehenago bertzena delako. Eta kontu zibilik gainontzekoen minorekin, mina baino lehenago bertzena delako. Eta kontu zibilik gainontzekoen minorekin, mina baino lehenago bertzena delako. Eta kontu zibilik gainontzekoen
minorekin, minorekin, mina baino lehenago bertzena delako. Mila esker. Eman eskuzarta hori, Leire Erredin eta Xavier Olanori. Haupa zuek. Iruñetik, Euskal Herriaren hiriburutik. Haupa, Iruña, haupa Nafarroa. Eskerrik asko biloi, mila esker. Onaino, gaurkoa, eskerrik asko, gurekin izan zareten guztioi, eskerrik asko, atzerapen, hemen humorez eta pazientziaz egon zareten guztioi. Orain kanpore aterako gara, baina aurrez QR bat jarriko digute hemen, okerrezpa naiz, eta gonbidatu nahi zaituztegu, QR horri argazkia egin, eskaneatu, eta gaurko argazkiak horra bialiko dizkizuegu. Pixka baztertuko naiz, egin behar duzuen bakarra da QR hori eskaneatu, eta gero zuen emaila jarri. Hortaz, zuen email horretara jartzen duzuen helbidera, biharre doetzi, gaurko emanaldiko argazkiak prest daudenean, editatuak eta bar, hor jasoko dituzuen, gaurko oroigarri. Plazer duenak, gusto duenak, hortxe izango du argazki guztiak eskuratzeko aukera. Eta hori esan da bai, ekitaldera amaiera emateko, saridunak eta bertaratutako guztiak kanpora aterako gara, guztio batera argazki bat ateratzeko, eta ondoren bai, hor, kanpoaldean luntxa izango du. Dudan ginen, seguraldiagatik kanpoa marro, baina ez seguraldi ederra da, eguzkia da, zeruan, hortaz, kanpoan egingo dugu luntxa elkarrekin, eta ez ahaztu, bueltatzeko itxasontzia, garaiz, tenorez hartu behar duzula, arratsaldeko 3etan lehenengoa, 2:20 bigarrena, 2ak lehenbizikoa, 2:20 bigarrena, bestela oinez joan beharko zarete, hortaz ez galdu oie mesedez, eta amaitzeko bai, Euskalgintzaren kontseiluak larunbat honetan, ekainaren 13an, Iruñean antolatu duen Euskaltzaleon martxara batzeko deia egitea gustatuko litzaiguke. Arratsaldeko 5etan, Iruñeko 3 puntutatik, Antoniutitik, Runako parketik eta Askatasun enparantzatik abiatuko da mobilizazioa, eta ondoren Gazteluko plazan bat egingo dugu guztiok euskaraz bizitzeko behar den dena aldarrikatzeko. Gustu baduzue, hantxe ikusiko dugu elkar, bitartean ongi zar eta hurrengo bat arte. Aio!